Aurrezkuntzako 4 eta 5 urteko naiz, lehen hezkuntzako lehen eta bigarren mailako gaubeltzerako tailerra egin eduzu, Nirekin geratu oso simplea izango delako. Kaixo artistak, horretarako zer behar dugu? Esandako pinotxo, papera, kola eta artaziak nahi baduzue ondo moztu. Ez kezkatu, kopia hauek bideoaren deskribapenean izango duzuelako. Eta ja, zuen aukera da edo bolekin egitea edo zati txikitxoekin itxastea. Orduan proposamena da txikitxoekin eta kola jarrita, poliki-poliki, zatitxoak horrela jartzea. Hemen ikusten duzuenez, zetazko paper desberdinak mozten ari naiz tiretan, gero umeei emateko eta haiek psikomotrizitatea pizka bat lantzeko, ez da, altaziekin mozten eta tirak behin emanda, haiek laukitxoak egin beharko dituzte. Ikusten duzuenez, ni saiatzen ari naiz, erabilgarri egiten, gero, zati guztiak eduki ahal izateko. Adibidez hemen gaztainean, hartzen dut zati bat, beste zati bat, eta horrela poliki-poliki kokatzen dugu. Ikusten duzuen nola mozten dudan, gainera koloreak ikusten duzuenez oso udazkenekoak dira eta gaubeltzekoak, ezta? Laranjak eta hau txikitxoekin oso gauza simple bat da. Beraz, gaubeltzeko simboloak agertzen dira, ezta? Gaztaina, kuia gauza bera, zatitxoekin horrela eta poliki-poliki zatitxoak jartzen dituzte. Oso tailer simplea eta proposa umeek gaubeltzeko simboloak lantzeko. Txorimaloa ere jarri dugu eta zatitxoak horrela kokatzen dituzte. 1, 2, 3, berriro, mozten dugu, zati bat, beste zati bat, gaztaina erakutsiko dizuet, pizka bat gehiago, horrela, eta beizarekin erakutsi dizuedana gaztainaren beheko partea, horrela kolarekin, eta txorimaloari marroi aukeratu dut. 5, horrela. Edo agian aldrebes egin nahi duzue, zuek libre izan. Orduan gu pentsatu dugu kolore honekin egitea, baina gero zuek zetazko papera hartuta, pinotxo papera hartuta, erabaki nola egin. Zelan ikusten duzue? Bukatuko dut, egingo dut pizka bat gehiago zuek ikusteko, ea ze sensazio duzuen? Ea ba. Eta horrela, lana bukatutzat eman aldugu. Gogoratu ziurraski gaubeltza egunean umeek tradizioan ikatzan egiten genuen bezalaze, agian zuek arkatzarekin edo horrela egin alduzu, Eta margo bertzarekin ere pizka bat. Horrela ez bazaizue gustatzen, pizka bat horrela. Txorimaloa, gaztaina eta kuia, kalabaza. Zelan ikusten duzue? Gustatzen zaizue? Horrela baldin bada, jartzen baduzue, eskertuko dizuet. Beno artistak, beste bat arte!